Eta aipatu guztiak eta gehiago denon artean egin ditugu. Uste dut sektorean, sektoreko eta sektorearekin landutako kontsentsuaren bitartez lege proiektu sendoa jaso genuela legebiltzarrean eta hemen egindako ekarpenekin lege izatera irtengo den testua plataforma indartsua dela Euskadiko kooperatiba guztientzat. Gure agurra eta eskerona parte hartu duzuen dugun guztiontzat. Oraindik ere erreforma asko beharko dira eta are gehiago mentalitateen aldaketa bat ere ezinbestekoa suertatuko da jarduera ekonomikoak bera giza helburua lortzea nahi baldin bada. Gizakia baita azken finean bizitza ekonomiko eta sozial guztiaren egile, erdigune eta helburu. Baina gaurkoan bide horretan aurrera pauso polita egiten dugulakoan gaude. Kooperatiba lege berri bat beste belaunaldi baterako. Ez gaituzte idealismo kimerikoak mugitzen kontzientzia tinko batek baizik. Errealista gara, ahal dugun eta oraingoz ezin dugunaren jakitun. Egungoari kale ez egiteko eta bilarre detzi inor etxita ez usteko eraginkorrak eta praktikoak izan beharra daukagu.